Euskal Herriko biztanleen 80%k bere inguruan segurtasun pertzepzioa antzematen duen arren, ez du poliziaren jardunarekiko konfiantza bera. Halaxe islatu du gaurkoan ezagutarazi duten Naziometroaren 8. txostenak, Telesforo Monzon Euskal Herrigintza Laborategiak, parte hartu ikerketa taldeak eta Sticker soziologia ikerguneak aurrera eramandakoak. Dokumentuaren arabera, biztanleriaren 15% eta 17% bitartek uste du soilik poliziek herritar guztiekin berdin jokatzen dutenik, edota eskubideak sistematikoki errespetatzen dituztenik ere. Eta polizia indar guztien artean, konfiantza maila 43,3ra iritsi da gehienez. Horrez gain, herritarren 80%k faktore fisikoek baino, ongizatea arriskuan faktore sozioekonomikoek jartzen dutela uste dute. Zerbitzu publikoetarako sarbide faltak edo erretiro pentsioen etorkizunarekiko ziurgabetasunak besteak beste. Euskaltzaleon martxaren balorazio positiboa egin du gaurkoan Euskalgintzaren Kontseiluak. Erakunde osatzen duten eragileak larunbateko Iruñeko mobilizazioarekin gustura daudela adierazi dute, euskarari etorkizuna emateko herri gogoa indartsu dagoela sumatu baitute. Zentzu horretan, martxa pizkunde berria eragiteko urrats garrantzitsua dela ere azpimarratu nahi izan dute. Honi jarraiki, datorren abenduaren 19an Iruñean beste manifestazio bat egingo dutela jakinarazi dute, lurraldeko zonifikazioa indargabetu eta euskara Nafarroa osoan ofiziala izan dadila aldarrikatzeko asmoz. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarren 60%k arazo nagusitzat du etxebizitza aurkitzeko zailtasuna. Hala adierazi dute Soziometroaren neurketek utzitako datuek. Izan ere, martxoan egin zuten azkeneko neurketa eta oraingoarekin alderatuta 3 puntu egin du gora. Horren arrazoia, herritarren ustez, Eusko Jaurlaritzak etxebizitzaren auzian egindako kudeaketa txarra izan daiteke. Hain zuzen, 62%k hori adierazi dute eta 29%k berriz kudeaketa hala moduzkoa izan dela. Gabon guztioi eta ongi etorri ekainaren 15ko albistegira. Milaka herritar gerturatu ziren larunbatean Iruñera euskararen pizkundea aldarri Euskalgintzaren Kontseiluak ditutako Euskaltzaleon martxan parte hartzera. Larunbatekoa urrats garrantzitsua izan dela azpimarratu du gaurkoan Kontseiluak eta datorren abenduaren 19an Iruñean ere beste mobilizazio bat egingo dutela iragarri du. Euskalgintzaren Kontseiluak deitutako manifestazioa izan da Iruñean larunbat honetan euskaraz bizitzeko behar den dena lelopean. Milaka euskaltzalez osatutako 3 zutabek zeharkatu dituzte Iruñeko kaleak Kontseiluak deitutako Euskaltzaleon martxarekin bat eginez. Runako parketik Antoñutitik eta Askatasun enparantzatik abiatu dira Gazteluko plazan bat egiteraino. Bertan eginda ekitaldi nagusia Idurre Eskisabel Kontseiluko idazkari nagusiaren hitzartze nagusiarekin eta kalejira erraldoi batekin. Askatasunaren enparantzatik atera den zutabearen txupinazoa eta pregoia euskal sortzaiek egin dute, Antoñuti parkekoa batu zaldatu dinamikako talde eragileko kideek eta Runa parkekoa zerketa euskarazeko lagunek. Euskal eduki sortzaileek azaldu dute edukia euskal hizkuntzan sortzen duen pertsona bakoitzak atea irekitzen diola beste bati. Eta agian bideo, meme edo podcast horrek norbaiti euskaraz bizitzeko autua egiteko ausardia emango diola. Aldatuz batuko kideek azpimarratu dute guztion altxamendua dela hau eta horregatik norabide berean eta elkarren osagarri jardungo duen lidergo instituzional ausarta behar dela. Azkenik azterketak euskarazeko lagunek basioa euskaraz egitea aldarrikatu dute. Gazteluko plazako amaiera ekitaldian Eskisabelek adierazi du larrialdi linguistikoan jarraitzen duela euskarak eta larrialdi linguistikoan euskal hiztun komunitateak. Euskararen etorkizuna jokoan dago eta horregatik elkartu gara Iruñean. Euskaraz bizitzeko behar den dena eskatzeko, euskaraz behar den dena eratzen hasteko. Horregatik gizarte erronka zehatza proposatu du Kontseiluak, 10 urtean 300.000 hiztun irabaztea. Araba euskaraz ospatu zuten atzokoan Amurrion. 100 herritar gerturatu ziren bertara, giro eguzkitsuan eta berpiztuta upadak lelopean, Arabako ikastolen jaiaz gozatzera. Milaka herritar hurbildu dira Amurrion ospatzen ari diren Araba euskaraz jaira. Taupadak berpiztu lelopean Arabako ikastolek euskarari egiten dioten ekarpena nabarmendu dute bertan.
abanikoa, ura eta itzala ezinbestekoak izan dira beroari aurre egiteko. Goizean goizetik sumatu da giro beroa, baina hala ere, milaka herritar hurbildu dira Aiaraldera euskarari bultzada ematera eta bertako aresketa ikastolak antolatutako ekintzetan parte hartzera. 3 gunetan banatuta, askotariko tailerrak, ikuskizunak eta kontzertuak izan dira bertan. Oso ondo pasa dugu, egia esan, bero pixka pasa dugu ere, bai, baina aurre egin diogu urarekin eta beraien indarrekin. Arabako ikastolako aurrak izan dira gurekin, kantu dantzan eta ondo pasatzen. Eta gaur horregatik izan dugu eguzkia, goxoa beroa eta argia ematen digu. Eta hori dira Arabako ikastolak eta euskaldun guztia. Azken 4 urteetan Gasteizen ospatu da jaia, eta aurten Amurrion bildu dira euskaltzaleak. Josu Barrenengoa aresketa ikastolako lehendakariak nabarmendu duenez, komunitatea trinkotzeko eta herrian euskararen erabilerari bultzada emateko baliatu dute hitzordua. Sortu zenetik, belaunaldi euskaldundu egin du gure aiara, gure baiara, baina agian euskara ez da hainbeste entzuten. Jakindu badago, baina gero kalean euskara ez da entzuten. Orduan, honek ea laguntzen duen taupada hori, euskararen taupada hori berpizteko eta euskaraz gehiago mintzatzeko herrian. Dosoan egin ditugu ekimenak eta gaur izango ditzateke pixka bat, ekimen guzti horien bukaerako festa handia, Amurrion. Guretzako egun posarri bada, aldarrikapenenako egun bat da, eta egun material elkarbanatzeko beste ikastoletako kideekin, euskaltzaleekin eta gerturatzen diren ororekin egoteko egun handi bat. Argantzun ikastolak jaso du hurrengo urtean Arabako ikastolen aldeko jaia antolatzeko lekukoa. Gogoz eta arduraz, hasi da atzera kontaketa euskararen olatua Trebinun zabaltzeko. Amurrion izandako herritarrek batzuten atzokoan zer esana. Hauxe Hamaikako kameraren aurrean esandakoa. Euskal Herri osotik hurbildu da jende Amurriora ikastolei eta euskarari bultzada ematera. Eta hauxe da kontatu digutena. Ni Amurrekoa naiz. Ni Orduñatik natoz. Argantzun ikastolari gatoz. Gu okondotik etorri gara hemen gertutik. Laudiotik. Amurrikoa gara gu. Algortatik. Ni Argantzunetik nator. Laukiz. Ni Leioa. Sopela. Gu Bilbotik gatoz. Eta gaur hemen nago laguntzen dendak, eta gero ja hemengoa bukatzen denean, joango gara herrira. Pasatzera eta umekin. Tanda batzuk egitea ere bai banatu gara irakasle guztion artean. Eta gero ondo pasatzea, suposatzen dut. Normalean etortzen gara umeekin, baina aurten gaude libre eta batez ere atzezukarra ikustera etorri gara. Erronka egitera eta kontzertuak ikustera. Iloba eta seme-alabarekin pasatzea eguna, eta bere eguraldia nora dabilen. Egon gara ikusten Pirritx eta Borrotx, hemen Bazkaldu, arratsaldean parkera joan eta ikustera Etxezukarra eta Kerbeltz. Ondo pasatzea, kontzertutan egotera. Ikusi bilbide osoa egin ere, eta lagunen artean jai honetaz gozatu. Spektakuloetaz eta gozatu, euskaraz hitz egin eta egun polit bat igarotzea. Ikastolen mugimendua aurrera jarraitzeko eta indartsu jarraitzeko behar dugula laguntza. Euskara, hitz egiten gehiago. Euskal Herrian euskaraz egitea, eta ere bai Argantzun, Trebinu dela, baina Araba ere bai. Euskara erabili behar dugula, eta hemen Aiaraldean batez ere euskararen falta dugu pizkat, ambientilloan. Euskara erabiltzea eta euskaraz bizi. Euskara bultzatzea, gure hizkuntza. Ikastolen presentzia, ikastolek egiten dute lana aldarrikatzera batez ere. Eta guztiona dela, beti egin behar dugula, eta ikastolak eta zentro guztie euskaraz egin beharko luketela. Mundua puzzle erraldoi bat da, herri txikiz eta hizkuntza txikiz osaturik. Eta hori da Hamaika telebista. Hamaika garelako. Aupa Hamaika eta gora Euskal Herria! Gora! 5. asteari ekin diogo Euskal Herrian medikuen grebak. Langileek euren lanbaldintzak arautuko dituen estatutu propioa eskatzen jarraitzen dute, baina negoziazioak ez doazela ondo salatu dute. Aste honetakoa izango da, uda aurreko azken lanuzte deialdia.
Astelen honetan ekin diote medikuek 5. greba hasteari. Aldarrikapen argia dute langileek, haien lan baldintza propioak jasoko dituen estatutu propioa nahi dute. Dena den negoziazioak ez doaz ondo azaldu dutenaren arabera, eta beraz baliteke irailean mobilizazioekin jarraitzea. Izan ere, aste honetakoa izango da uda aurreko azken greba deialdia. Sindikatuek baieztatu dute arduragatik ez dutela udan mobilizazio gehiago deituko. Gaineratu dutenez, osasun sistemarentzat etapa konplexua da, profesionalen murrizketagatik eta oporraldiagatik. Aurreko astean Euskal Autonomia Erkidegoko medikuek Eusko Jaurlaritzako osasun sailari euren eskaerak hemen konpondu behar direla eskatu zioten. Eskaerari erantzuna eman dio Alberto Martinezek Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak Radio Euskadin egin dioten elkarrizketan. Sailburuak azpimarratu du medikuekin negoziazioak abiatu dituela egoera bideratzeko. Baieztatu du hainbat gai eurek konpondu ditzazketela. Esaterako librantzen sistema hobetzea edota guardia sistema aldatzea. Bestalde Martinezek elkarrizketan jakinarazi du uda ostean osasungintzari buruzko iragarpen garrantzitsua egingo dutela. Haren hitzetan azken 2 hamarkadetako iragarpen garrantzitsuenetakoa. Giro nahasia datorkigu aspalditxotik Madrildik hego Euskal Herrira, Espainiar estatuko testuinguru politikoa konplexua da momentu hortan, eta baditugu Euskal Alderdietako ordezkariak hori nabigatzen ere. Gaurkoan, ordezkari horietako bati luzatu digu gonbita gurera, hementxe daukagu, Mertxe Aizpurua, EH Bilduko bozeramailea Madrilgo Kongresuan. Eguerdion. Eguerdion. Mila esker gonbidapena onartzeagatik. Zuei, egiteagatik. Ez duzu azpertzeko tarterik izango Madrilen izaten zuen karga guztiarekin, ez da? Ez aspertu ez gara egiten, egia esan. Legegintzaldia oso muitua izaten ari da, eta egia esan astero gauza gertatzen dira, eta espero duzunean ere astebete lasai antzera edo eukitzea, beti gertatzen da zerbait eta dana hankaz gora jartzen zaizu. Aspertu bat ere ez. Badira, hilabete ugari, Espainiar estatu mailan Alderdi Sozialistaren inguruko iskanbila judizialak azeleratu direna, azkena Rodríguez Zapatero presidente ohiari egiten ari zaien ikerketa edota Ferrazeko egoitza informazio eske joan izana Guardia Zibila. Nahikoa deritzozue horren inguruan momentuz Espainiako gobernuak eman dituen azalpenei, gehiago beharko lituzke, ze irakurketa momentu? Bueno, Zapateroren kasuan oraindik azalpenak eman behar ditu eta eguna dauka ja finkatuta. Ikusiko dugu, ez? Noraino argitzen dituen, leporatzen zaizkion hainbat gauzei buruz. Bueno, guk uste dugu, egia da, egoera nahiko kezkagarria dela eta ateratzen ari diren akusazioiek nahiko larriak direla, baina ikusteko dago, oraindik zer dagoen horren atzean, ez? Eta, bueno, guk uste dugu horrelako ustelkeria kaso horik balin badago, horrelako akusazioiek benetan egiaztatzen balin badira, benetazkoak direla, neurriak hartu beharko ditula, ez? Gobernuak eta erabatean sakoneraino hartu beharko ditula neurri horiek, eta hori exigituko diegu, ez? Ze azken finean ustelkeria oso larria da, eta horrelako, ekintza publikoari lotzen zaionean, gauzarik kezkagarrienetakoa da, ez? Politika mailan. Horregatik guk tolerantzia, inolako tolerantziarik gabeko planteamentua dugu, betidanik horrela izan dugu, eta oso estriktuak gara horretan, gainera, eta uste dugu, benetan egiaztatzen balin bada, guzti hori, ikusiko dugu noraino iristen den, baina neurriak hartu behar direla sakonak, berriro gerta ez dadin, eta ze azkenean, askotan esan dugu, ustelkeria badela sistema honen, Estatu Espainolean, erabat sartuta dagoen zerbait, eta aspalditik datorren zerbait dela, eta urteak izan direla funtzionamendua, hiru poderen artean nasketa horrek sortzen duena, eta interesak nola konpartitzen diren, hainbat momentutan, eta askotan ikusi izan dugu, ustelkeri kasuak izugarriak izan dira azken urte hauetan, baina egia da, era berean hau esaten dugun bezala, eta neurriak sakonak hartu behar direla, esaten dugun bezala, guri ez zaigula eskapatzen, eta uste dut inorri ez zaigula eskapatzen, hemen nolabaiteko hauspo politiko bat badagoela, eta atzean badagoela helburu bat
eta dela gobernu hau hankazbora botatzea, eta ez bakarrik hori baizik, eta lehen zegoen PSOE bat nahiko ondo konpontzen zana alderdi, eskuineko alderdiekin, PP-rekin kasu honetan, berriro suspertzea eta berriro beti ezagutu izan dugun bipartidismo hori, PSOE-PP, berriro maigainean jartzea. Ez hori da azkenian dagoena eta ez da kasualidadeak ez dira existitzen politikan, baina ez da kasualidadea Sánchezen entorno guztiaren kontra horrelako eraso hau egotea, eraso judiziala kasu honetan, ez? Orduan, biak eta bata salatzeaz gain bestea ere ikusten dugu eta uste salagarria dela. Balizko hauteskunde hori begirare aipatutako eskuina eta batez ere ultraeskuinari nolabaiteko muga ezartzearren badaude ezkerreko alderdien artean hainbat ekimen martxan, hortxe dugu Gabriel Rufián RC-ko buruak aipatzen duen ezkerra batzeko proiektu hori edo formula hori zuek oraingoz ez duzue horren barruan egoteko irudikapenik edo egiten, ez dakit hori aldatzeko aukerarik badagoen edo proiektu hori badagoen zehaztuago edo bidea falta zaion. Nik ulertzen dute Estatu Espainoleko ezkertiar jendeen artean batasuneko kantu horiek edo eskaera horiek ez dakit esperantza sortzea, egia esan nahiko egoera tristean dago Espainiako ezkerra. Baina ez zait iruditzen horrelako planteamentukin aurrera joan daitekenik, edozein kasutan, hori da Espainiako ezkerrak jorratu behar duen bide bat, eta beharrezkoa du gainera bide hori jorratzea, eta ikustea zer egin daitekeen, ez? Ze bestela nahiko egoera tristean egongo lirateke, edozein kasutan Euskal Herrian ez dago horren beharrik, hau da, beraiek hainbeste amesten duten ezkerreko batasun hori hemen emana dago, hemen Euskal Herria Bilduk egin zuen bere momentuan, familia desberdinetako personak osatzen dugu, proiektu hau, komunitate bat osatu dugu, eta nik uste hemen ez dagoela tokirik beste proiektutarako, eta azken finean gure etxeari begiratzen diogu, guk hemen Euskal Herrian egiten dugulan, Euskal Herrirako egiten dugulan, eta ez diogu zentzurik ikusten Espainia mailan guk sartzea, planteamentu horietan, ez... Gainera ez dakit, Estatu Konfederalari buruz ezkerrak, Espainiako ezkerrak hitz egiten duenean, horren alde dagoela dirudi, garbi dago ez, nazioa gara eta errespetu hori sortzaigu ez, eta nik uste egin beharko lutekela dela, benetan Espainiako lurralde horietan indartu eta espero dezagun gainera zorte pixka bat edukitzea eta indarrak edukitzea ez, tuketa hori lortzeko, eta guk alde horretatik, aldugun neurrian lagunduko dugu. Denon interesarako izango da eta merezi du ere alegin hori egitea, baina guk laguntzeko gaude, baina ez gidatzeko besteek gidatu behar duten proiektuak. Programa horri eutxita, legegintzaldi honetan, 11 lege eta lege proposamenen inguruan eztabaidatu duzue Madrilgo Kongresuan, pare baten inguruan galdetu nahi nizuke. Alde batetik, Mozal lege gisa ezagun dugun araudi horretan, 2024ko urrian lege hori bukarazteko akordio batera iritsi zineten Alderdi Sozialistarekin eta Sumarrekin. Proposamen hori, tramitazio hori ze puntutan dago, badirudi luze doala egiturak eta aldaketa guzti hori. Bai, egia esan guk akordio bat lortu genuen, eta akordio hori martxan jarri nahi dugu, eta momentu honetan dago geldituta. Eta espero dezagun dagoen tarte hau aprobetxatzea, horri ere indarra emateko eta benetan eramateko aurrera, ez? Nik uste aukera badagoela, eta ez orain, baino hain dela duela hilabete bat ere, aipamen hori egin genion, Sánchezi, ez? Mozal legea bezala, eskubideetan aurrera jarraitu ahal izateko garrantzizkoa da, hemendik aurrera martxan jartzea. Eta behin martxan jarrita, tramitazio horretan,
adostutako puntu nagusiak mantenduko direlakoan zaudete edo aldaketak aurre ikusten dizkiozue akordio horretan? Ez, guk gobernuarekin hartu genuen akordioa mantenduko da eta de hecho legea testua bere hortan dago. Hau da, guk gurekin onartu zituzten hainbat gai, sartuta, desobedientziak, agintei egindako irainak, hainbat gauza, gomazko pelotak, gauza horiek sartu ziren akordio horretan eta akordio hori errespetatzen da eta errespetatuko da. Bestalde, sekretu ofizialen lege indargabetzaren alde ere egin duzue, bide luzea eskakizun horrekin, Otsailaren 23an Espainiako Estatu kolpearen urteurren horretan dokumentuak desklasifikatzearen alde egin zenuten beste gai konkretu batzu izegokienez. Zein puntutan gaude bide horretan badago, benetako borondate politikorik sekretu ofizialen lege hori indargabetzeko? Ikusteko dago. Hor ere frogatu beharko luke, ze konprometitu zen gobernua hori aurrera eramatea, baina egia da banaka-banaka egiten ari dela, egiten ari dana. Pauso bat gutxienez izan zen 23Fko agiriak desklasifikatzea, horrek esan nahi du, ze pauso bat esan nahi du, ze etzun askorako eman, baina horrek esan nahi du gutxienez banakare egin daitezkela. Orduan hori da, orain eskatzen ari garena. Nik uste alderdi sozialistarentzat, gobernu honentzat, ona litzatekela horrelako pausak aurrera eramatea. Ze horrek frogatuko du gainera norabide horretan gauzak egiteko gai dela eta ausardia duela. Gai batzutan egia da, gobernu honek ausardia falta duela eta presio asko dituela eta kosta egiten zaiola aurrera pausoiek ematea. Hori egia da eta onartu beharra du, eta gertatzen da. Beraz, guri dagokiguna da bultzatzea horren alde eta etengabe eskatzen joatea. Eta ia, horrelako batean, gertatzen dira. Batzutan badirudi zinezkoa dela gauzak egitea, baina azkenian denboraren poderioz edo gauzak aldatzen dira. Aipatu duzu erregenerazio demokratikoa, guzti horretan ere ultraeskuina kameretan izaten nabigatu behar duzue, ultraeskuina Vox alderdi politiko bezala ordezkaritzarekin, baina baita ere asaldatzaile ultraeskuinarrak nolabaiteko kazetari mozorroa jartzen saiatuz. Nolakoa dalako inguruan norberaren jarduna garatzea? Nik uste guk ezkutu bat badugula egina, eta jasotzen ditugun irainak eta horrelakoak, lasaitasunez hartzen dugu, zatik gure honetik ateratzea da bilatzen dutena. Bai batzuk eta bai besteek aktivista, kazetaria ez diren aktivista hauek ere gauza bera nahi dute, ez? Orduan nervioak ez baditugu galtzen eta lasaitasuna mantentzen balin badugu, eta hori da gure erantzuteko modua, nik uste dut oraindik gehiago asaldatzen ditugula eta bere honetik beraiek ateratzen direla, ez? Eta hori da gertatzen dena, guk lasai egoten gara eta hori da daukagune testu ingurua eta badakigu nola erantzun, ez? Eta guk lasaitasunakin erantzuten dugu eta batez ere ez diogu nolabaiteko bola ematen edo, esan nahi dut hor gelditzen dira eta berai gustatuko litzaieke gu erantzuten sartzea, badakigu hori nahi duzula, ez dizuegu emango, ez nahi duzutena. Konplexutasun, aurrera pausorik ere eman dugu legegintzaldi honetan. Madrilen euskarari dagokionez, behintzat, legegintzaldi honetan badu presentzia handiagoa, baduzu zuen jarduna euskaraz garatzeko aukera. Zein beste pauso eman daitezke Madrildik euskararen normalizazioaren bidean esan edo pizkunde berriaren bidean esan? Bai, badaude gauza batzuk egiteko, guk egimen bat aurkeztu dugu, RC-rekin, beste alderdiekin ere, batez ere, hizkuntzak errespetatuak izan ditezen, ze ondo iruditzen zaigu, Madrilen, kongresuan eta senatuan oraindik ez, oso momentu jakinetan bakarrikan posible da hitz egin, baina kongresuan bai, baina, gure
beharra eta euskerak daukan beharra ez da hori. Ondo dago, ongi etorri izan dedila, baina hemen da errespetua lortu behar dena, eta defentsa hori hemen egin behar da, eta batez ere hemen errespetatu izan behar da, eta ikusten ari gara, adibidez judizialki, nolako erasoak jasotzen ari den euskeraz, azken urteotan, desitxuratzen ari dena erabat eskubide hori, euskeraz hitz egiteko eta bizitzeko daukagun eskubidea, ez da bermatzen, eta batez ere judizialki datozen oldarraldi horretan zehazten da, eta egiaztatzen da. Eta hori bai, Madrildik egin daitekela. Orduan lege proiektu bat aurkeztuta daukagu, ia denbora ematen duen hori egiteko, baina judikaturak ze papera jokatzen ari den, eta guzti hori erabat garrantzizkoa da. Eta nik uste gaur egun euskarak daukan arazorik nagusiena hortik datorrela, edo nagusienetakoa behintzat. Eta amaituko dugu gaurkoan elkarrizketa, Mertxe Izpurua, mila esker Amaikarekin hitz egiteko tartea hartu. Zuei, mila esker. Ona arte iritsi da astelehen honetako albistegia. J. Martina eta Berde Pratoren arteko kolaborazioarekin amaituko dugu gaurkoan saioa, mendekua bestiarekin hain zuzen ere. Informazioa zabaldu nahi baduzue, Amekako webgunea eta sare soziala kontsulta ditzakezue. Gu bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan.